Venga. Pipik. Bai? Patxi? Bai esan dizut. Zengo? Ondo? Langabez ziren alda guantik. Bai? Guanta la postutatik, kanizei itxinuletik. Bueno, bihar, amaretan elkartuko da tabet kasarrean. Vale, ondo zio. Aio. Jo. informaziorik jaso gabe! Denok dugu maite mitzen aitzalea kakan horretaz. Hori, ez da egia. Ara? Eta zer gaitik etorri zara. Guazen anaz.
Bai.